aurkezten dute liburu honek. Esango nuke ia 8 urte direla, hasi nintzala liburu idazten. Eta oinarri zituen garai hartan eskuartean esan duen bezala testugintzan ari nintzen, eta testugintza horretan arduten nuen irakurgaiak prestatzen liburuetarako, eta baditun bi ipuin eskuartean, Amona Brasirena bat eta bestea handitzearen bentajak, eta horiek izan ziren nolabiteko bi oinarriak edo bi zutabeak liburuaren erdia idazteko. Liburuaren erdia osatuta neukan, espaldi, esan dizuet, noen dala 8 urte hasitakoa dela. Eta alago batean gelditu egin zen hor, beste lan batzuk nituelako eta gauz asko gertatu zirelako, beti bizitzan gauz asko gertatzen dira, ezta? Berriz hartu nuenean, orain dela, urte beti horrela notu datu nintzen, narratzailea aldatu beharra neukala. Amona, ez dakit, gozo egia zan, pixka bat petraldu behartzun da, eta gainera behar nun beste ritmo bat, horregatik liburuak baditu bi zati, garbi, markatuta daude gainera ez dago eskutuan. Eta bigarren zati horretan kontatzailea biloba da. Eta biloba, lotzati itxuraren azpian, badaukan erabe inguruan izaten den irakite hori, eta gainera bere inguruan, bere etxean, bere familian bertan ere badauka errealitatearekin alako konponezin bat edo errealitateak izaten ditun gora berak, ez? Hortik nolabait bilo honek aurre egin behar dio bere etorkizunari, eta horxera kontatzen dena liburu, nolabait esango dut nuke, Xabierrek komentatu iniziazio edo hasiera da, hor dago, ez lehen egaldia hortik da, eta da, hori, bizitzari aurre egiteko aurreneko pauso ez da.